Egunon, aintzane naiz. Egunon, tani maili. Klakeko kidea gara eta gaur ahotsako mikrofonoa lapurtu dugu gazte martxara etortzeko. Apurat bihurri gaude eta orontorri gara mikrofonoa lapurtzea, baina hemen gaude. Gazte martxan! Hortz eguna da, pitu dugu kamara atzean ahotsako kidea, ber pitu. Ongi etorri denak gazte martxara, zutik gaude. Eta, bueno, eta prest. Jendearen gana joango gara. Igoazen ikustea zer esaten duten. Homen, a ber, kaixo, norbait prest, erantzuteko galderan bat. Venga. Maider. Kaixo, Maider. Maider. Zer moduz goizean? Ba, ondo, bueno, hemen gare atzotik, montaje aitea eta etorri ginen, eta gaur, ba, esnogea pixka nekauta, baina ondo gogokin. Bueno, horren ez atetorri goizeko seitako busetan. Ez. Ah, bale. Gaur trampakin. Trampakin. Bale, oso ondo pasa. Noren ganagoaz. Venga, norbaitek hitz egingo du hemen? Venga. Ez du inorrek nahi. Zenbat lotxa dagoen? Zer da? Galderan bat? Venga. Zakentako da? Hau da lotxa garria. Venga, zutako norbait, kaixo. Nondik zatoz? Legazpitik busan torri zea? Bai. Eta zen moduz boltsak sartzeko autobusen tokian? Bueno, planteamendua ondo zen, no? Zakuki, baina espazio gutxi igual. Apur bat, ez? Apur gutxi. Eta, ze, zugarramurren egoteko gogotsu? Bai, egia esan gogokin, hemen egoteko, zutikin. Ba, oso ondo pasa orduan. Eskerrik asko. Zugarramurren lehenengo aldiz? Bai, lehenengo aldia. Oso pozik? Bai, oso pozik, gogotsu. Ze esperatiba dituzu zutikin? Ba, oso ondo pasatzea, kriston kontzertuak daude, eta gozatzea gehien bat, eta borrokatzea ere, bai. Eta ibiltzeko prest? Ez da egia esan, entrenatzen dugu naiz pixka bat, baino bastante beldurtin dugu. Eta beste galderatxo bat, zer moduz boltsak sartzen? Oso gaizki, lio bat izan da. Baina, bueno, azkenan lortu dugu, sartu ditugu motxila guztiak, eta, bueno, motxilan sartu ditugu gauza esente, baino pisutxugaz, baino gogotxu ere bai, hasi que atope. Oso ondo, eskiz bat imadakizue, bueno, egonda show bat gaur goizean motxilekin eta autobusetan. Ez duzu nahi? Venga, etorri. Kaixo? Jepa. Nondik zatoz? Andoainik. Ui, andoain. Bide luzea? Bueno, lehenengo kaiatu geha. Lehenengoak, bueno, orduan lehenengoak eta lehenengoak iristen. Ez dut uste. Bueno, ikusiko da. Zer moduz motxilak montatzen? Bueno, poltsak nahiko txikik izan dira eta ikustezu bezala atena gainen da makigu, baina bueno, bestela ondo. Bolatuko zarete motxila horiekin mendia? Bai, ala nola bai. Bale, oiuta ia mendira igotzea, ez dakit, igotzea adarrara? Bai. Bale, oso ondo, venga, ondo pasa. Berdin. Zer moduz? Bueno, pixka madurriko eta pixka esi baina ondo. Nekatuta? Bai, oso, ez gazita, ja bukatzen ahet. Nondi zatoz? Zumaitikan. Ai, Zumaia, bidea luzea, orduan. Hola, kurroa ez daikar ez, jan askauta, mareuta jauga, ja. Kurba eta kurba, hori Euskal Herria. Bai, ez da bestekan. Eta ze, bakizu zatik zugarramurdian ezaguna? Itz bat? Kobazuluak. Bale, oso ondo. O, pelikula Mario Casas? Bai. Oso ondo, ba ez dago ondo, así que ondo. Ez bai, bai ezagutzen. Bale. Bueno, ba, ondo pasa, eh? Bai, eskerri asko. Zeko, bai. Kaixo, nondik zatoz? Ba, berez, Garestik, baina Barain indarra naiz, Iruñerrikoa. Ah, horren hemen ondotik, ah? Bueno, ondotik horretak piko, ez pentsa, eh? Dekatronetik parau, gure nitzaile ofiziala eta honatorri. Eta ze gogotxu? Aitz. Oso ondo pasa. Bai, mi esker, aio. Venga, nahez dute, edo zuitzei nahi? Joxio, bale, gero gogo dia, ama, gurekta hori. Bale, ama, bai. Zaitu duzat? Venga, non dizatoz? Ondarribitik. Ah, Ondarribitik, hori Nafarroako erresumatik. Ez, Gipuzkoatik. Bueno, hori egin, Nafarroko erresuma zan, leheno? Baina horrein ez. Eta ze gogotxu? Bai, oso gogotxu. Ze, ibilaldia ondo ingo dezula ustezu? Bai, hori espero ez behintzat. Bueno, ba, oso ondo pasa. Bai, mila esker. Agur. Nafarroko erresumako azken portua zan, Ondarribi. Orduan, Nondi zatoz? Ni Ermutik nato. Nondik? Ermutik. Ah, Ermutik. Bueno, errizora garri ez da? Bai. Eta ze gogotxu zugarramurdin egoteako? Bai, bueno, ikasteko eta festa gozatzeko.
Gogotxo, bueno. Nik entzunat festa asko gongo dara. Hori, espero. Bale, eta orain lehenengo izarritzeko prest? Eh? Izarritzeko prest? Ez, asko. Nik otxean oia. Lesionauta nago. Hau da trampa egitea, bueno, txuleta. Tokatzen dana. Bueno, oso ondo, aprobetxatu. Bai, eskerrik asko, berri. Ni Malaberrikoa naiz, orduna Malaberriko jendea ea aurkitzen dugun. Gora Malaberri. Gora Malaberri! Venga, zer moduz? Oso ondo, oso ondo. Oso ondo, gogotxu, gogotxu. Ze, ibiltzeko prest? Bai, noski. Eta zer egingo duzu, zenaz gogotxu gehienak asuna egiteko? Izerdi asko eta ondo pasa. Eta basurde bat bezala logatzen sartzeko prest? Prest, bai. Ez baldin badago beste biderik, aurrera. Ba, oso ondo, asko zikindu. Bai. Bueno, bueno, aukorrik egin behar da. Kaixo. Moduz. Joe. Artaldeak ies egiten du. Artaldea badoa, 8 bat horrenean, sakabaratu egiten dira. Artzaion bat behar dugu. Nun lortuko dugu? Ba, ezakit. Zer modu? Iki harri ondo. Nondi zatoz? Lasartetik. Ai, Lasarte, zelako herria. Politia, eh? Ederra. Ederra. Bueno, birrizta porroz daukazue. Eta ni. Ah, barkatu, eh? Tazeko... Hortaz aparte gauza asko gehiago daude, asko ze gehiago daude. Bai, zer gehiago dago. Ba, kontxako bana, kontxa guztia, Donosti guztia erdia esan nahi guria dala. Ai, orduan Lasarten, konkista. Auzo batzuk, hauek diala auzoitakoak, Hernani, Andoain, Usurbil, baina Lasarte horrentzako gauza marginala dira. Osa, Lasarte handia. Iki harri. Eta Lasarte Nafarroa da. Noski. Oso ondo, gora Nafarroa. Gora Nafarroa. Eta gora, biba Lasarte. Biba Lasarte, bai, biba batez ere. Biba, bastante da. Lasarte Soria. Hori da, ondo pasa. Eta orain, Zugarramurditik Amaiurreagoaz, beraz. Aintzane, hartu mikroa. Amaiurren gaude, indugu salto, eta ber jendia zaurpeekin egatzen zaigun, orai ekitaldia dugu, eta ingo dugu ongi etorri martxai. Zer moduz joan da, lehenengo etapa? Ondo, pixkat nekatu geha, baino... Jateko ere aukera izan entzen duten, eh? Bai, oso ondo portatu jantolatzai guzik, pasada bat zeantolakuntza ona, eta zentzu hortan oso pozik. Unkigarri Amaiur. Bai, oso polita. Egundan egon, baino oso polita. Ba, ongi pasa. Bai, berdin. Zer moduz joan da lehenengo etapa, kontaiguzue. Nik ez duten, nik otxin iturri naz, altxasun bat. Tramposo batzuk aurkitu ditugu. Konek, ino, bitxu. Atu, zer moduz joan da lehenengo etapa. Zoragarri, alda palarrei. Baztan polita. Zoragarri xa. Bai. Bai, zer destakatuko zenuke? Aldapak
eta aldapak eta aldapa gehitxo, ez, oso polita. Maraia bera. Aldrebez, hobeto, bai, eta eskertuko da, oin gehiago disfrutaukot. Deskantzatu. Eskerrik asko, berdin. Gaur zertutan esnatuztara? Ba, gaur nahiko goiz, bosterdietan esnatu naiz, ezei terdietan pasatzen zen busa ibartik. Orduan oso goiz bilgara. Espero dut, ongi gozaldu izana, ze bidea kontatu naute ez dela errexea izan. Bai, bai, nahiko bide luzia izan da, berezik lehengo zatia, horko, bueno, bazkal ordua edo iritsi arte, aldapa gora bastante, baina, bueno, aguantau dugu. Bueno, zer moduz ekitaldia? Oso ondo, oso onki garria, oso politxea, bai. Bertxoa gustatu zaitzu? Bai. Asko. Entzun duzu? Bai, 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 arreta jarri jo. Zer esan du? Ez, lau aseita ipatu duen, Nafarroko Erresuman historia bitaren. Zuk historia ikasten duzu? Bai, historia ikasten dut, bai. Eta bereziki unki garria honat etortzea. Bai, bai, oso unki garria, amaior bezalako. Egondako azinen? Bai. Hombre, jurru hon bat bezala, torri barra zara, ez? Bai, bai. Zenbat aldiz? Ba, argutxi, pare bat aldiz. Pare bat, bai. Aski da. Bai. Ilindu du egunak, erratzun gaude. Eta 24 kilometro ibili gara honeaino. Jendearen aurpegiak erakusten du nekea, baina hala ere, gaua astean, gazteak erne. Hori da, hala ere bihar goizeko 9:00, hau ez da egongo. Ez da egongo. Goizeko 8:00 Diana gazteak. Adi egon, enteratuko zarete, baina berriz, Elizondoraino heldu behar gara. Orduan, indarrak bildu gaur gauean, eta martxak aurrera darrai bihar, beraz... Bai, guk ahotsako kilometroa ez, mikrofonoa hemen utziko dugu gaurkoz, guk ere deskantzatu behar dugu pixka bat eta disfrutatu, eta bitartean ba, gozatu, gazteria zutik. Hori da, eta jarraitu zutik, jarraitu beti zutik. Beti zutik eta erbai jarraitu ahotsa eta klak sare sozialetan. Arroba eskerrik asko. Eskerrik asko. Erdiaren dako poesia bat.